eriotza dator. Gerrillari bat, gurutzeaz eta karabinaz armaturik. Santa Cruz apaiza da. 19. mendean, Espainia zatituta zegoen. Monarkia absolutista bat nahi zuten karlistek, Carlos Zazpigarrenaren agindupean, eta monarkia konstituzionala nahi zuten liberarek, Isabel Bigarrenaren agintepean, erregaren boterea mujatuz. Lehenengoek Eliza boteretsua defendatzen zuten, eta bigarrenek estatutik bereizitakoa. 3 karlistaldiek herria odolez guzti zuten, eta Euskal Herria gatazkaren erdigune izan zen. Manuel Ignacio Santa Cruz, apaiz baserritar bat, fede katoliko sutsuaren eta tradizio zarraren alde altxatu zen, hots, karlisten alde. Eta 3. karlistaldian parte hartu zuen, protagonista handi bihurtuz. Bere hitzek sua pizten zuten. Evangelioaren izenean, etxaia jainkoaren kontrakoa bihurtzen zuen. Santa Cruz ez zen armadako ofizial arrunta, mendietako itzala zen. Mendian agertzen zen eta odola uzten zuen atzean. Beldur kondaira bihurtu zen. Askotan atxilotu zuten, baina ezin zioten eutsi. Bere fedea ez zen kartzelan sartzen. Ihes egiten zuen, beti. Gura galdu zuen, herria utzi zuen, baina bere izena, Santa Cruz, geratu zen Euskal Herriko kondairetan, izuaren simbolo gisa. Euskal mendietan, oraindik entzun daiteke bere izena izean.